Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Ibaitzabaleko uretan eta gero Santurtzi aldera joan da gaur, Santurtziko ikurriña gizonentzat, 39. edizio izango da, eta Eusko Tren bandera ere izango dugu emakumeentzat. Eta atzoko estropadari buruzko komentario asko, atzo getxon jokatutako leia ikusgarria izan zen eta emakumeetan San Juanek garaipena, arrokeriari gabe, baina garaipena horioren aurretik, baina gizonezkoenak ekarri ditu, atzetik komentario asko, Urdaibai gaur ez da, liderra horrezko txandan izango, eta 4 puntu jantzizkion atzoko garaileak, Hondarribiak, eta horrek ekarri ditu hainbat komentario arrauntzale guztien artean, eta ikusten da gainera, banderen lehia hortan, ontzi gehiago ditugula, hori ere hor dela, zierbena ere hor dela, eta izango ditugula, horrelako emaitzak hemendik aurrera. Uztaila badoa, hori ere beti izaten dugu, lehen langa izaten dela, eta datorren aste artean Euskadiko txapelketa izango dugu Lekeition. Beraz, hausnarketa garaia ere bai, Euskadiko txapelketaren atarian. Ea zer dioen gure adituak lehenik eta bingoz estropada eremuari buruz. Ibon Gaztañazpi, egunon. Baita zuri ere, Mikel. Zemuz gara, euraldi ederra, eta momentuz, Maria Bekaldean, ze tankera hartzen diozu gaurko lehiari? Bueno, Maria ipatu duzu eta marearekin aste aldera, 12 eta 20 hartuko du urak buelta, orduan hasiko da ura gora, koefiziente handitan gaude, atzo esan da bezala, beraz, iruditzen zait pasaden astean baino diferentzia handiagoak izan ditzakegula atzo ikusi genuen bezala. Gainerakoan, hemen ohiko edo azken aldian gehien gatozen estropada eremua Portugaletekoa da, eta lekua bera da, baina estropada eremua ez da bera. Beherago gaude, alegia, ubidean, kanalean, beherago etorria, eta iruditzen zait, horrek estropada eremua zer egiten duela. Nolabait, kalen arteko diferentziak gutxiago, baldintzak berdinak baldin badira. Hor goran, Portugaleten gora, hor enbutu antzeko bat egiten du, errekak, gainera, hangoiti datorren uraren meandroa ere hartzen du. Alde hortatik, iruditzen zait, berdinagoa dela. Baina, hemen, aurten, ligako 3. jardunaldian etorri ginenean, gogoan dugu, zer gertatu zen, entrenatzaile guztiak, nik uste dut, inorketzekila, hemen nola jokatu, gauza ikeragarri arraroak ikusi genituen, beraz, alde hortatik, ikusteke, Santurtziko estropada, Santurtziko bandera, garai batean itxason jokatzen zena, eta beste aldagai garrantzitsuan ikuste dut, zuka aipatu duzuna. 14koak ikusi besterik ez, dagoeneko, entrenatzaile askok, burua, dagoeneko gaurko estropadan daukate, baina, alineazioak eta trenua jartzen aste arteko txapelketa. Guzti hori, berdintasuna, goitik betik, eta bukatzeko, zango nuke Eusko Tren Ligan, iruditzen zait, nagusi jaunda jabe, batelera ditugu, baina horio, azken aldian, erregular, ate joka. Alaxe da. Bueno, Sara Gandara bankideare agurtuko dugu, beti bezala bera, aspaldi hasi da lanean, hor protagonistekin, kaian, eta oso giro polita gainera gaur, Santurtzi Arraun elkartearen inguru hortan, kontuan izan, klub historiko bat izanik, aurten lehen aldiz ari dela goren mailako ligan, Euskolabe ligan, eta hori nolabait amets bat edo helburu handi bat izan da urte askotan, itsasoko ama Arraun elkarteko partaide guztientzat, eta gaur, beraz, haientzat oso egun eder eta berezia da. Zer modu, Sara, zer kontatuko diguzu hasierako girotxo horri buruz hor Santurtzi aldean? Egunon, Mikel, Ibon ikusentzule, esango dizudan lehenengo gauza da, sumatzen dela herri honetan, gorengo mailan lehiatzeko ilusioa zegoela, eta jende asko ikusi ditugu morez jantzita normala den bezala, herri bakoitzean, jakina, bizilagunek janzten dituzte, euren taldeetako kamisetak, eta hemen ere ikusi ditugu horrela jantzita, morez jantzita, bestelako saleak ere hurbildu dira jakina beti bezala, baina zuk esan duzu, aurrenekoz jokatuko da estropada hau gorengo mailan, eta ilusioa dago. Zeuek ere aipatu duzu, aldaketa asko izango direla tripulazioetan, asko eta asko baitaude astearteko Euskadiko txapelketari begira, eta, entrenatzaileak hor dabiltza, taldeak eta mutilak kudeatzen nolabait esatearren. Eguraldiari dagokionez, egun polita daukagu, momentuz lainoak eta ostarteak tartekatuz, joerak dio hobekuntza izango dugula eguraldian, baina dagoeneko nahiko giro polita dago.
Eta esan behar da baita ere gaur KAE bat ligari begira egongo garela, Lekeitiora begira egongo garela, izan ere bertan bigarren jardunaldia jokatuko da, bandera dago jokoan, eta atzo gogoratu dezagun Lekitxarra nagusitu zela, ia etxeko traineruak bandera lortzerik duen. Dagoeneko uretan neskak beroketa ariketak egiten ari dira, eurak izango baitira arraun egingo duten lehenak, eta guk, beti bezala, ordezkarien hitzak ekarriko dizkizuegu, ordezkarien armaiatik eta beti bezala azken aldi honetan ere bai, uretatik ere bai, Mikel. Ederki bazara, eta jende desente, garai batean hemen bai, biltzen zen. Irutala hilera bai. Kaiku eta Santurtzi, bueno, zertzen ura. Eta ordainduta. Hori da, ordainduta. Eta beren artean, garai batean, Kaiku, Oraingo Arraun elkartea egin aurretik, hemen bazuen lokal bat, askotan etortzen ziren, Sotera eta Bizkaitarra elkarren ondora enbarkadero beretik itxasoratzen omen ziren, biak zeuden puntaren puntak, 70ko hamarkaderi buruz ari gara, eta ikeragarrizko, okazioak eta pikeak zeuden euren artean. Bueno, bere neurrian utziko ditugu pike horiek, eta giro eder hau izan dezagula hemendik aurrera ere, etorriko dira denentzat urte mamitsuak eta onak, Santurtzirentzat heldu diren bezala, ez? Santurtzi nolako lanak egin behar izan dituen, zenbat proiektu, zenbat helburu, eta azkenean bai, lortu dute goraino iristea. Eta gaur esan dugu, haizea espero genuela, haizetxo pixka bat ematen du azken 10 minututan edo, dugula, Ibon. Bai, gora nabarmen. Horre laugarren kalearen inguruan, horre are taldeko txurrukaren kaimutur horren inguruan, etorri garenean, hor lehungune bat egiten du, orain ere bai, baina begira, bestela banderak nola dauden, hemen irtirako gune honetan, ize dezentekoa, 15koa edo izango da, nik uste. Momentuan ala izan da, baina hor pantailetan agertzen dena, badakizuek gure katamaranean kokatua dagoela, eta batzutan guk hemen dugun pertzepzioa, epaileen ondoan eta gero uretan dagoena, ezberdina dira, ez? Bueno, aipa dezagun nola den zailkapena, 10. Euskotren Liga honetan, ikus dezagun, San Juan, orain arteko dena irabazita, 36 punturekin goian, 8 bandera bai, baina 9 jardunaldi irabazita, denak irabazita. Oriok 27 puntu, Donostia Arraun Lagunak 15ekin da, eta Hondarribiak 12. Gogoratu bi hauen artean, playofferako toki hori dagoela jokoan, eta momentuz, azken estropadetan, Donostiarra nagusitzen ari direla, eta ematen du Hondarribia hortxe utzi dutela. Kontuan izan guztira 14 estropada direla, eta aukera gutxixiago dagoela egoerari buelta emateko. Baina, zergaitik ez, litekena. Begira orain bertan, haizea, 12 kilometrokoa. Antzematen da, balizei begira, antzematen dugu, eta, bueno, arraunlaria prest dira, patroiak ere bai, epaileak ere bai, eta ez dago inolako arazorik hauek lanari ekiteko, eta estropada ere muan, epaileen ontzi bat badator, eta hori hurbildu bezain askar, eta ura lasai xamar baldin badaude. Garbi xamar, bai. Horre ontzitxoren bat ere ari da pasatzen, nolabait getxo aldetik edo Santurtzira, baina oso urruti da, eta estropadaren mua garbi da. Atzokoaren bueltan, nolabait ezateko, ez? Atzo eskuin aldetik ezkerrera begira, gaur ezker ertzonetatik, getxo aldera begira. Eta erdian, bi ertzak lotzeko Bizkaia zubia. 125 urte, atzoko egunez. Ez da datu makala. Bueno, dana prest. Infilazioari dagokionez, esan dezagun, lehen ere aipatu dugu, Portugaleteko estropa eremuaren nolabaiteko jarraipena dela. Eta hemen, enfilazioak ez du itxaso aldera baino, itxasoko hor irtera aldera baino. Luzerdi bat esango dugu nolabait. Horixe, 2 minutu pasatxo luzerdia horixe. Eta horre egiten du, Mikel, kanpora baino alegia. Itxasoaren irtera ingurura baino, barru aldera. Hemen badira kait dotoreak, zamaontzientzat eta hortxe ikusten dugu.
Hemen petroleros deitzen diote, horko kaien. Hor nahikoa ondo bada, lehenbiziko kalean ere, hor nahikoa ondo bada. Eta kanala, ubideak, hortxe jarraitzen du. Estropada eremuaren bukaeran bezala, pixka bat okertzen da. Portu bizia da gainera. Bilbokoa portu handia da. Hor kanpo kaldean zenbat kai berri egin dituzten eta beti aldatzen ari dena. Une oro askotan tragatzen ari direnak, beraz hor, askotan kale bat, hobea edo txarragoa den aipatzerakoan, erabakitzerakoan, itxas ondoren sakonera aipatzen dugu, hemen sakonera aldetik ez daukagu, hemen baztarraren ondoan egonagatik ez dago arazorik. Epailek nik uste berehala emango dietela agindua, arraunlariei, jokatzeko, irtera tokira hurbiltzen ari dira, baina oraindik ez diete azken dei hori luzatu, eta zain ditugu denak. Eta atzetik gero mutilak, noski. Hemen denbora kudeatu behar da, haizea, gaur prebisioa ez da, ikaragarrizko aldaketarekin datorren horietarikoa, baina beti eguerdi partean eta hor nolabait aldaketa izaten du eta beti presaka izaten dira batzuk, ez? Hori da, eta gaur, aipagarria beste, eguraldi eta meteorologiaren inguruko beste aldagaia, naturaren ingurukoa, joaneko luzeetan, kontra izango dute haizea eta korronteak geroago. Oraindik urak beira egiten du, emakumezkoak lehenbiziko luzean korrontea alde izango dute, haizea kontra. 12:20 marea aldaketa. Orain bai, deitu dituzte, eta zintzo kirolariak badoaz, irtera tokira. Lau aurrekalariak horretik. Hori jotaren ontzian dugu gaur, gure kamara txikia, baina egia esan estropada eremu honek duen berizitasunetako bat da, hurbiletik jarraitu alditugula hemen denak. Hori adibidez pasaian ere oso baldintza egokia da, jarraipen hori egiteko. Bueno, jadanik bi ontzi, bai Orillo eta bai Donostia Arraun Lagunak prest, eta San Juan darrak, gaur Izaro Lestaio, batzoi lanetan, hortxe dabil, ere estatxa, ematen du hor nastuta dagoela hor guiarekin edo, eta askatzen. Kale iragokionez, orain baldintzak dauden bezala oso garbi ez, haizeak berdin jotzen baititu, baina laugarren kaleak, horre, lehungune bat badu. Lehenbiziko minutu erdi 40 segundo hauetan. Lourdes García epailea, ikusi eta entzun. Beste hiru ontziak hortxe prest, baina San Juanek arazotxoa ditu eta laguntza eskatzen ari dira batelerak. Hor, bai, Iratila Arrañaga aurrekalaria begira, pailari deikari da. Zutitu, ez baino esan ez. Ontzi bat ere ikusten dutean, lehen ikusi dugu baita ere, atzeruntz eta aurreruntz. Eta ontzi hori hor dala. Hor dago eta geldik gainera, eta? Hor txikot horiek ikeragarri ez dugoten dira askotan. Korronteak tiratzen badu hori askatzeko, indarra bakarrik ez, ofizioa ere behar da. Bai, atzera pentsoa ere sortzen ari da. Eta, bueno, ea bien bitartean, estropada eremua garbitzen dute. Bueno, San Juan darrak ziatzen ari dira, bien bitartean dana egoki denean, sartuko dira berriro. Eta nik uste normalen alitzatekela, beste arraun elkartetako ordezkariek ere, estatxa ustea, bai. Bueno, askatu dute, Marinelek, Bizkor.
eta berehala izango dira San Juandarrak ere lanerako pronto. Haize honekin eta orain, ondo sartu behar. Haizeari beti aurre emanez. Eta bien bitartean, hemen ari dira, epaimaitik ikusten, ea ontzi hori, 0 kalean edo dagoen ontzi hori. Orain txari da Ea baztertzen. benetan bazterrera sartu den, eta traba egiteko arriskoa dagoen. Irudi horretan nola ikusten den, butjan, horrazpian, korronteak oraindik bera, nola doan. Hor korronteak ikusten duen, erresola, barbarra horretan hor ikusten da. Korronteak oraindik berantz egiten duela. San Juandarrak badatoz orain, poliki kokatu. Luzea oso gogorra egingo zai, haizearen aurka eta korrontearen alde. Hortxe dira. Gogoratu gaur, patroia aldaketa dugula, hori erabaki du Anars Gereñok eta Izaro Lestaioari da. Gaur hor txopan lanean, eta prest. Eta oso zintzo beste 3 arraun elkarteak, 2. kaletik Hondarribi, 3. Orio, eta 4. Donostia Arraun Lagunak. Horrein enfilazio hartu, eta lanera. Bueno, pronto dira. Arraun Lagunaken kalea ez da txarra irtatzeko, nire ustez. Babes pixka bat egiten du. Gutxi baina, badu. Bai, pixka bat. Metro batzuk, hasierako txampari begira bai. Pare bat osta hartzeko. Hor daude ba? Bai. Bandera txuria. Ezetz, bandera txuria jaitxe egin dute. Orde pailea, lehorretik. Orain gora. Bueno, balekoa. Baleko irtera, hala ere 10 minutuko atzerapenarekin hasi dira gaurko lana. Bueno. Hemen ikusten da, zikintxoa, izolatuaren zikintxoa. Bai. Momentuz, lehen 20 segundutan, San Juan eta Orio, ia beti bezala, branka aurretik sartuta. Eta esan dugu, Donostia Arraun Lagunak bere 4. kale horretatik agian batzuela aukeratxoa, baina ez du ematen bizi-bizi irten diren. Eta San Juan, branka aurretik sartu nahian, eta aldaketarik aipagarriena gaur, Gereñok patroia aldatu duela. Hori da. Eta gero titular peto-petoetako bat ondaratzena ere. Hori da, bi aldaketa egin ditu Gereñok, patroia bat, eta gero beste 2 arraunlari. Onintza Olaizola sartu du 4. tostan, Andrea Ubinak atzo jokatu zuen lekuan, eta Ubinak Galiziarra 5. gora, eta Baborrean berriz, Alasne Egia Zabal, lanerako eta Irene Arbeo lehorrean. 2. kaletik Hondarribia, patroi lanetan estik ezala, eta hemen ere 3 aldaketa Ibon. Bai jauna, Ane Baio eta Ane Marcos sartu ditu 3. tostan eta espalda estriborrean eta Ainara Palentzuela maztosta Baborrean eta aparteko dantzari gabe, gainerako neskak ez ditu tostaz mugitu. Bueno, uste baino tarte handiagoak lehen 2 minutu hauetan, Ibon. Hondarribia eta Donostia Arraun Lagunak 6 eta 7 segunduko atzerapenarekin ditugu. Bueno, 3. karretik Orio, eta mugimendu batzuk, bai, ez? Beste batzuta baino gehiago. Bai, eta Zabaletak gaur erabakitako. Ari gara ikusten, Xantik neskak aldatzen dituenean, alegia sartzen dituenean bezperan jokatu ez dutenak, horrek ero Dakarren eragiten duen dantza. Gaur estriborrean Mirian Aizpurua eta Leire Garate sartu dira, eta Baborrean berriz Luken Elizazo eta Edurne Moreno. Baborra ia era bat aldatu du, eta atzokoarekin alderatuta, tosta errepikatzen duen neska bakarra, Amaia Galdoz. Eta ontzi bateko errenta, San Juanek Orioren aurretik,
seguruenik izan daiteke, Ibon, ea zebitzen zaizun, haizearen aurka jardute horrek, behar bada, nabarmendu egingo dituela gaur tarteak, ez? Bai, baldintzak une honetan oso gorra daude, haizeak begira, ikusten dugu nolarien haizea tiratzen, eta korrontea aurka, eta orain luze oso gogorra da, eta San Juan ari da diferentzia markatzen. Hemen arraulagunak ikusten dugu, aldaketa bakarra egin du, Jone Urbieta, laugarren tosta baborrean, baina estriborrean esate baterako Nagore Klaramontek, Oian Etxezarretak, eta Naiara Martinek irure jokatu zuten estropada, baina tostak trukatu dituzte. Bueno, balau segunduko abantaila ederraren jabe da San Juan, Donosti arraulagunak eta Hondarribia bederatzira. Haizea iragarrita genuen mailan, baina tarteka gora ere bai. Horre ikusten da, urgaina nola dagoen, hori haize olatua da hori. Ontzi bat, lehen 3 minutu hauetan, traineru bateko errenta lortu dute San Juan gar. Niri iruditzen zait, Portugaleteko eremuan ez bezala, orain, itxaso aldera nolabait ateratzen direnean, ibaiaren eragina nolabait berdindu egiten da. Hor, itxasoa dabilenean, gaur atzo baino gutxixago dabil, antzeman egiten da. Antzematen da eta asko. Bai, kanpora, brankaz, askotan azkar doazenean traineruak, jauzik azten dira, eta gero, popare, garbi, olatu txikiak, baina popare, antzematen da. Nik oso gustoko dut hau, orekatua, estetikoki ere oso polita, gauzatxo batean nolabait galtzaile, zubipetik ez direla pasatzen, eta bueno, horrek ematen diola nortasun berezia, ez, hemengoari. Bueno, balitzak gainean, eta Xubane Uribarrenaren hitzak ere baditugu prest. Piskator ja suerteakin gabiltzare bai, azkenengo estropadak danak gure aldio jundia, eta pixkategia da, igual asteak aurra joaztela eta nekeare notatzen degula, eta asteburu hontako bazeon pixkat beldur puntu bate bai, baina, fuerte atea ginean, eta puntua gehiago gure alde. Bai, egia atzo olatuar ez da ezala oso handia, baina naizea eta nabari izan, eta bastante zikina zeon pixkat inkomodo eta arrauneako. Eta gaur baren, nik uste aurreko batzutan ere bai esan dugu, pixkat aprobetxatu behar deula goikokin diferentzitan hor gertu goteko, eta egia da itxasun igual poparean tala bastante ongai gara moldatzen. Eta baren azken finen, pixkat psikologiko gora ere bai, indarra, eta fuertenak aguantatu iteu, eta espero ere bai gaurko gure alde jutea. Oaintxe bezala nik uste eta berri indartxur jarraitze deun, eta oain hor gaude, pixkat Hondarribikin alde kaunditzen dela, eta espero deu pixkanaka goikota hurbila egotea. 5:11 San Juanek, Oriok 5:16, Ziabogan, Donosti Arraunlagunak 5:19, eta Hondarribiak 5:25. Eta maniobra ostean, diferentzia gora, segundutxo bat gehiago San Juanen alde. Ematen du gaur errenta badutela hori kudeatzeko. Eta iruditzen zait, Ziaboga bera ere, azkartxeago izan dela, batelerena. Ana Susperregi, Hondarribia, egunon. Kaixo, egunon. Nola ikusten ari zara gaurko estropada, historikoa hemen, lehendabizi gorengo mailan, Santurtzin, Bai, hor gaude laugarren postuan, ja 6 segundu galdu ditugu, eta, ikusiko dugu nola bukatzen den, baina momentuz hor gaude laugarren postuan. Betiko borroka, gu arraunekin, eta hor bueltan, 2 egun barru Euskadiko txapelketa. Bai, hori da, gu, guretzat sari handia da liga honetan egotia, eta disfrutatzen ari gera estropada guztitan, eta, borroka hortan gaude, Basorterik onena, bai gaur, bai astearterako. Bale, mila esker. Hondarribia, playoffeko laugarren postu horretan, emakumeen lehiari dagokionez, eta hor ikusten duzue, Santurtzitik ikusita zubia, gure ontzitik, norabidearekin ere orain zarte egin behar da. Bai, Oriok, hirugarren kaletik erabaki behar zuen, estriborrera jo edo baborrera jo, estriborrera jotea erabaki du, eta San Juanek bere kaleari eutxi dio, eta Oriok ala beharrez metro gehiago egin ditu. Hor kontua izaten da, hirugarren kaleak baldintza hauetan zer egin behar du, estriborrera edo baborrera. Hor, lehenbiziko kalean ere, gorago gehiago, baina kanala garrapatzen baitu, lehenbiziko eta bigarren kale hori. Begira hori, nola, estriborrean nabarmen. Erabaki hori hartu dute, eta aurrera. Uberan jarriko dira.
San Juanen tartea aipagarria, gaur lasaiago jarduteko moduan dira batelerak. Itziar eguren, Arraun Lagunak eku Arraun egunon. Egunon. Betiko borroka hortxe 3. laugarren tokia, eta azken aldi honetan zeuen alde gehiago. Bai, egitea zen azkeneko estropadak guai aurretik bukatzen nahi, eta, bueno, pixka eta ber, puntukin hartzen duen distantzia hori, eta ja beste helburu batzutan sartzen gehan. Helburu hien artean ez dago Euskadiko txapelketarena, baina, bueno, aurrera inberda. Ez, bueno, Gipuzkoakoan akats bat egin genuen iristerakoan, ez ginen gure kaletik sartu, kaleratuak izan ginen, eta legedian arabera, kanpoan gaude. Hor, txenda pasa. Bueno, sorterik onena, ia nola bukatzen den gaurkoa. Bale, mila esker. 16-17 segundura, Donostia Arraun Lagunak, ia bi traineruko errenta badute Hondarribiren aurretik. Guazen Oriotaren ontzira. Hori! Salta! Ahi da ekipo guazen pixkar markatzea neki! 11 segundu, Ibon. Bai, Tartea handia azken da. 4 estropadetan tarterik handiena. 4 segundo maniobran, oran 11. Horrek eragin psikologiko ikeragarria dauka, Eta begira, nola baite Portugalete aldera etorritako hauek danak lerroan, ez? Beste ertzetik, zero kalera bezala, zoratik korrontea hortxe dator eta korrontea pixka bat zaiestera. Nik uste dut, ura bera denean, orain hankanpoan baino, hor, kaimuturra, txurukaren kaimuturra heldutakoan, han korronte gehiago zaiesten da. Alegia, kanalak gehiago harrapatzen duela, lehenbiziko eta bigarren. Hau erabakita dau, baina ikusi egin beharko da Hondarribi eta Arraun eta Hondarribi tarte hori mantentzen den edo ez. Hondarribia errekuperatzen ari da eta modu argi xamarrean, asko hurbilduta. Iñaki Arostegi, Orio egunon. Bai, egunon. Nola ikusten ari zara gaurko estropada? Bueno, nahi baino urrutio, ez? Lehenengo luzia hieldu jo, 4 segunda iritsi gea, baina buelta man eta gero ja alde indigue, gure ja lehenengo kalaino jungea, behien uberan sartzen nahi gea, baina, bueno, ja uste de garaipena San Juanena dela dudik gabe. Gaurkoa bai, baina suposatzen dut dauka esala sentsazioa nosbait etorriko dela, ez da, garaipenen bat. Bai, horrekin gaude, ez? Bueno, gaur pixka ja alde indigue, baina atzore estropa guztia, nik uste dia estropa guztia abiadura berdine junginala, aurreokon Orion minutu bat luzetan aurretik junginan, eta hor gaude, ez da erresa, ez? Beti bigarren postu polita da, baina askotan psikologikoki ez da erresa, azkeneko pauso hori ematea, eta, bueno, gorren bila jarraituko dugu, eta, bueno, haini demoraldien estropa politak eta hondik gatzeia, eta guk ez du amore emango. Ba, sorte hon, animo eta eskerrik asko. Ja, eskerrik asko. Hemen da San Juan azken txampan, garaipen garbia Izarol estaioren agindutara, bai, batelerak, 10 eta 18. Hemen dator bigarren Orio, bai Orio, ia 10 segundura, eta 3. posturako, burruka latza, ematen du Donostiarrak aurretik sartuko direla, baina Hondarribik atzetik aurrera lana, bideo finishak, erabaki beharko du, ez naiz ausartzen ni esatera zer gertatu den. Asko errekuperatu du. Luze honetan Hondarribiak 5 segunduko errentarekin zen lan erditan Arraun Lagunak, eta bideo finisharen arabera badirudi Donostia Arraun Lagunak izan dela 3. postuan sartu dena, baina ehuneneko gutxi izango dira, Ibon. Ba, 35 eta osta heldu dio, azken porruza dan Arraun Lagunakek, eta horrek izan edu beste, Hondarribiak azken luzean egindako maniobrarekin, asmatu egin duela. 35 momentuz, ea bideo finisharekin diferentzia hori mantentzen den. Hondarribiak bigarren kalea zuen, estriborrera jodu eta asmatu egin du. Ba horrela ontzat, hemen irudia, begira Ibon, ikusentzuleok, garbi. Tartea oso txikia, baina hortxe da. Bueno, ba, orain txegokitu dute, berrogeita sei eunen Donostiarren alde. San Juan hori bai, nagusi.
bat gehiago poltsikora, eta 10 jardunaldi, 10 garaipen, aurrera Sara. Hori da hori marka, Aitor Ugarte egunon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, beste garaipen bat, eta arraunlariak orain iristean, oiuk antzun ditugu, eta, bueno, suposatzen dut Euskadiko txapelketari ekiteko emaitza ezin hobea. Bai, 10. bandera jarraian. Azkenean, orain atzo esatezenean, da igual bai da egi momentua, ez? Ja, objetibo handixeagoa jartzeko, eta, eske 10. jarraian, eske zer esan dezakegu, Euskadiko txapelketari hor dago, borbiltzen ari gea, herriko jaitan, ez dugu eskatu. Bueno, gaur eskatzekotan, saleak gerturatzea, ez? Gaur daukasun harrera horretara. Bai, gaur herriko jaia direla eta aprobetxatuz, arratsaleko 7 harrera handi bat egingo dugu orain arte irazetu 10 banderekin, gehi temporadan aurrak txapelketak eta irabazileekin, eta gerturatzea dakala, egun polita dakaula aurretik, mutiakoaren boru biltzeko estropa polita egiten diguten, bai ere txalon bordoa emateko eta ospatzera. 4 jardunaldi ligari dagokienez gelditzen dira, zer eskainiko digu San Juanek edo zer eskaintzea gustatuko litzaizuek? Gustatu dakegu, dana irabazi. Ben jarrita, eskezonek ez duen dana irabazi nahi ez, baina, ni pentsatzen ere bazkenean urrengo hemendikan aurrera tokatzen dian ere zita, garrantzitsu xeagoa diela, bai noski zarautzeko bandera dago, ligaren bukaera, baina gero ere, txiki badakate, baina kontxako estropa dago, eta azkenean entramendun pikok eta hortxe daude, eta ez dakit maila berdina emango dugun, espero dut, neke horrekin eta oraindikan ere margen aukitzea ere bandera irabazteko, baina zen edaki. Orain jaben jarrita den irabaztearekin, perfecto. Gozatu, eta zorionak, eta eskerrik asko Aitor. Mila esker. Hemen dituzue, paimaiko datuak, ia 10 segundu San Juanek hori, 22 eta 20 eunen arraun lagunaki, eta 22 eta 66 eunen Hondarribiari. Eta hortxe da, besoak altxatuta, lideraren elastikoaren jabe, Izarol Estaio gaur San Juan darren eta goi mailako denboraldia egiten ari dira. Lortuko dute, onaino helduta igual, ligako estropada danak irabaztea. Helburu polita da, Hori erronka da, Historia egiten ari dira, eta gaur hori ia 10 segundu. Sartu dizkio San Juanek, baina hori ari da erakusten. Hor dagoela gaur ez dute asmatu. Eta ea San Juanek. Eusko Tren Bandera dotorea, hortxe dute. Bandera astintzen. Gaur astintzeko haizeak ere laguntzen dut. Bai. Kertenetik helduta bakarrik bera mugitzen dut dotore asko. Eta celebrea, Izarol Estaio ordezkari lanetan, eta hemen armaila honetatik atzeko txopara. Hori ere gehiegi ez dira izango. Bi lan horiek uztartutakoak. Ala da. Berehala, arraunak jaso, eta beti bezala estropadako irudirik onentsuenak eskaintzeko moduan izango gara. Gaur ez da aitzakiarik, beste egunetan ere ez, baina estualdiren bat bai, pasa dute, Oriotarren lanaren eraginez, baina gaur ez. Gaur ondo moldatu dira, haien lehen kale horretan. 3 segundo pasatxo Ziabogan, iruditzen zait gaur, Ziaboga oso ona eman duela, oso azkarra, Oriok estriborrera jo aurretik ere maniobra ondoren uste dut horre segundo terdi zabaldu duela, abantaila San Juanek, eta hortik bandera. Gora Arraunak, zorionak San Juan, liderrak dira, hortxe dira goren mailan, eta jendetza ederra bildu da. Bai, hori txezan berna. Estropada bertan libertara ikusteko, hor zailkapena, eta guazen orain irudirik aipagarrienak errepasatzera. Bueno, hemen irudiak ikusten ari gara, eta hor errepikatuta maniobra, errenta handiarekin, San Juanek, Ibon, lehen aipatu duzun bezala, arazori gabekoa, egokia, Bai. Ziaboga ona, hasi eta buka. Talan ona. Hori da, eta gero baldintzak, nola dauden ikusita, kalea ere txarren etzen izango.
segurazki, eta lehendik abantalea baldin bazeukaten, beranzko luzean gero hori areagotu besterik ez dut egin. Ba hoxe, emakumeen txandak emandakoa, gogoratu beraz, San Juanek orain, 40 puntu dituela, 10 estropada eta denak irabazi dituela, Orioko 30, Donostia Arraun Lagunak 17, Hondarribiak 13, gaur hurbiltzeko moduan bazen, baina euneneko horiek bere tokian utzi dute, Zelkapeneko 4. bezala zen Hondarribia, eta hor da, eta 4 estropada beharko dituzte, puntuz puntu hor, pausu emateko, zaila, Ibon. Hor joan zaio, Zaila. Hor 46 euneneko horietan hortxe joan zaio Hondarribia. Ederki, bazalei eskaintza orain San Juandarren aldetik, iragarkietara goaz eta berehala gizonezkoen estropada Santurtziko 39. ikurrina joko. Invoque por la calle o no. Irán estará jugando